Larunbat honetan Loinatz Abesbatzak kontzertu berezia eskainiko du Kalakan taldearekin batera. Oso desberdina izango da kontzertua, guretzako Loinatz Abesbatzantzako plazer bat izan da, Kalakanekin harrematan jarri eta lanen hasi eta ekitaldi hau aurrera eramatea. Ni batez ere gonbidatu Beasaindarrei ingurukoi kontzertuen mezidola, gozatu ingo dezue, eta, sarrerak inda baita, Mirentxun dendan, eta gero Jonen prentxan dendan baita ere, 10 eurotan, eta etorri zaitezte. Nik etorri nintzenean, bai pixka eta argi neukan nahi nituela egin gauza ezberdinak musikarekin, kasu honetan folk, euskal folkarekin, elementu etnikoekin baitere, eta gure ideia gutxinez da, eskaintzen duguna herriari alik eta modu edo estilo ezberdinak erakustea. Kontzertua 3 zatitan egongo da banatuta, lehenengo guk parte hartuko dugu, harrera emanez, jendeari, geho izugarrizko talde mendaukagun taldearekin, segituko gu kontzertu ederra hau, eta bukatzeko zerbait prestatzen ari gea, bai berentzat berria, bai guretzat berria, eta hortan gaude, hori eraikitzen, eta hortan eta elementu guzti horiekin disfrutatzen. Horrela osatzen du musika kulta, aganezake edo makizu. Guk herritik etortzen gara, baina badugu amankomunean nunbaitan ahotsa. Eta guretako nunbaitan olako abesbatzekin geratzea da oso aberatsa. Ahotsa da zerbait nahiko magikoa eganezake eta bider 30, bider 40 ematen du nunbaitan efektu oso potentea, vibra asko da hor, eta guetako hor erdian geratzea plazer handi bat da. Soinu horren erdian, harmonioien erdian guk ere kantatzea eta musika egitea guretzako garrantzi handi bat dauka. Gainera Loinatz Abesbatzak logo berria aurkeztu du. Irudia sortzeko garaien nahiko irudi sinplea da, nahiko garbi zanun, hasiera batetik, hartu nituen Loinatz Abesbatzan inizialak, Beasaingo nota musikala sortzeko, eta nolabait simbolo bihurtu non hizkuntza musikaleko elementu batzuk erabilita.